Juzgauko lehenengo karrila ipina bienien Lauzirika etorri zen. Dago Bierrie. Arzobispoe? Bai. Dago Bierrie, da zelan Frente Juventudes eta hartuzkoen dantzan ikiko grupue, joen etxera, jantzi, baserritxar jantzi, joen bitzezen ara dantzan ike. Ara nora da? Barren kaileko, oine jarlekuk eta dauzelekuen, antxinguruen, dantzan ike. Lauzirikaren aurrien? Bai, Bilboko gobernadori, ez daki Riestra eron hori zen zan... Gainera Lauzirika zan isorretarra? Bai. Lauzirika zan isorretarra, bai. Da, gero joen etxera erantzi, ez jaldute Bierrera. Da Derrigor.